Kaixo, Julio Barra naiz eta jarraian saiatuko naiz zuei azaltzen Mondragon linguari buruz jakin behar duzuen guztia. Herri mailan zein maila globalean moldatzen jakin behar duen gizartean bizi gara eta kapaz gai izan behar gara konplexurik gabe erronka hori burutzeko. Horretarako oso lagungarria da hizkuntzak menperatzen. Arrazoi horregatik Mondragon linguak hirueledunak 2012 kanpaina martxan jarri du. Kanpaina honen helburua gizarte hirueleduna lortzeko urrats berriak emotea da. Saiakera horretan erdizten diren aurrerapauso guztiak oso lorpen handiak dira hezkuntzari, formazioari, kulturari eta giza baliabidei dagokionez. Herri honetako eragile sozialekin, erakunde, enpresa, talde eta gizabakoekin dinamika bateratu bat bultzatu nahi du. Mondragon linguak dituen baliabide pedagogikoak eta zerbitzu guztiak hoien eskuetan jarri nahi ditu. Hizkuntza eta komunikazioaren alorretan gure gizarteak mundu globalizatu eta anitz honi egingo dion ekarpena da. Nahi baldin baduzue, Mondragon linguari buruz gauza gehiago ezagutzea, mesedez etor zaitezten nirekin eta azalduko ditu. Hirueledun 2012. Hizkuntzak jakiteak, herriak gerturatu egiten ditu, kulturak batu, jaioagoak egiten gaitu, aberatsago, askeago bihurtzen gaitu. Mondragon linguaren bidez, euskal hizkuntza ikasiko duzu, ingeles hizkuntza ikasiko duzu. Mondragon linguak Bilbon daukan egoitzan nago eta nire tutoraren zai nabil batez ere eskola partikularrak jasotzeko. Hona etorri nintzen lehen aldian, egia esateko nik ez nekien zein zan nire ingles maila, baino hemen lagundu zidaten kurtsorik egokienak jasotzen. Eta guztiz pozik nago, pozik nago. Zergatik oso arreta berezia jasotzen dualako eta oso baliabide goi-mailakoa gaina dauzkatelako hementxe berton Mondragon linguan. Horrexegatik da Mondragon lingua Euskadin zerbitzu linguistikoak eskaintzen dituen erakunderik garrantzitsuena. Emaitzei erreparatu besterik ez dago. Mondragon linguako ikasleen 95%ak gainditu egiten du Cambridge Ingles azterketa. Horretaz gain, urrezko Q kalitate ziurtagiria daukate. Mondragon lingua hizkuntz zerbitzuetan espezializaturik dagoen Euskadiko erakunderik handiena da. 100 irakasle baino gehiago ditu, Bilbo, Gasteiz, Oñati, Arrasate eta Donostiako egoitzetan barreiaturik. Gainera, estatuko beste toki batzuetan ere klaseak ematen ditu. Mondragon linguan euskarazko eta ingelesezko maila guztiak irakasten ditugu, baita enpresa mailako trebakuntza eskaini alemaniar, txinatar eta frantses hizkuntzetan. Eskura dituzun ikastaroei eta diru laguntzei buruzko informazioa emango dizugu. Urtearen edozein sasoitan has dezakezu ikastaroa, eta lingua klubeko kidea izango zara, beherapen eta promozioak jasoko dituzularik. You okay? Sit down. Well, my exercise. Yeah, I was correcting your shoulder height. It makes an mistake. So I wanted to come there now and see. Right. So, okay. Do you understand? Yeah. Okay. But it's not basic lesson. Amaitu berri dut lingua mintza saioa. Egia esateko tutoriak esan dit hobetu behar duela nire ahozkera. Baina tira, egingo dut falta barik. Tutorea jatorra izateaz gain aholkuak ematen ditu eta badaukat aukera berarekin zuzenean egoteko astean 3 Hauxe da Mondragon linguak eskaintzen duen formazio
kombinatuaren abantaila. Alde batetik, teknologi berrien aukera guztiak, bestalde batetik, formazio personalizatuarenak, hoixe biak dia gakoak. Mondragon Linguak teknologia berrien eta aurrez aurreko trebakuntzaren alorrik eraginkorrenak biltzen ditu. Ikasteko bi modu ditugu, gidatua eta askea. Bietan ikasleari eginiko jarraipena erabatekoa da. Banan-banako errepasoa egiten dugu 3 unitate burutzen diren bakoitzean, norberaren gabeziei aurre egiten joateko. Klaseak moduluka egiten dira, saio bakoitzean hasi eta bukatzen dira. Mondragon Linguak nire lanerako hizkuntz baliabiderik onenak ematen dizkit. Eta gainera nire ordutegietara moldatu egiten da primera. Horrek guztiak nire irakaspenak antolatu ahal izateko malgutasun osoa ematen dit. Ontxe bertan, LinguaMail bat iritzi berri zait ordenagailura, ariketa, bideo eta animazio erakargarriekin ingelesa modu divertigarrian ikasteko. Holan, ia ezinezkoa da hizkuntza bat esikastea. Hizkuntzen ikasprozesuetan, Mondragon Linguak malgutasun handia eskaintzen dizu. Interneten bidez, urrutiko trebakuntza bermatzen dugu, eta gure ikasleentzat, intranet berezia dugu, mediateka, azterketa ofizial, ariketa osagarri eta antzeko informazioarekin. Online komunitatea, foroa eta txatarekin, hasierako testa edo internet bidezko klaseen erreserbak dira, neurrira egokitutako hezkuntzak eskaintzen dituen beste aukera batzuk. Now, the aim of this meeting is to decide on what... What's the word? Large? Very Too big. stupid? No? Yeah, like snobby. And you are listening to the radio and you have... You go to the States and you see how the publicity is. Time to go. Okay. Thank you very much. Yeah, have a good time in London. I call you, yeah, have a problem. Okay. See you later. Goodbye, thank you. Hauxe nire ingles irakaslea da, berarekin egon naiz gozaltzen. Linguatok saio honi esker konturatu egin naiz, jada kapaz naizela maila bateko elkarrizketak mantentzeko ingelesez. Egi esateko ez du merezi, hizkuntza bat ikasteak gero praktikatzen baldin ez badozu. Balio erantziko zerbitzu hauei esker nire ingles irakaslearekin gozaltzeaz gain, aukera izan dut, adibidez, FNAC-en hainbat antzezlan ikusteko eta primeran pasatu dut. Balio erantziko zerbitzuei esker, ikasi dozuna praktikatzeaz gain, ondo primeran pasatzen dozu. Euskarazko eta ingelesezko klase virtualak, LinguaMailak, zerkatean eginiko irratsaio didaktikoak eta FNAC-eko antzezlanak dira, besteak beste, Mondragon Linguak eskaintzen dituen balio erantziko zerbitzuak. Aireportura noa, lan kontuengatik kongresu batera noa, atzerrira. Eta holako kasuetan beti zaoz zalantzan. Bildurra, normala da holako kasuetan, kapaz izango naiz dana ulertzeko, ondo defenditzeko? Egia esateko ni lasai noa, ni badakit Mondragon Linguan ikasitakoa primeran etorriko zaidala, zeregin hauei aurre egiteko. Mondragon Linguari esker ez ditutik nik bakarrik zerbitzuak jasotzen, baita nire enpresak ere. Mondragon Lingua espezializatuta baitago, partikularrei, enpresei eta eskolei zerbitzuak emoten. Hauxe dana momentuz, ikusiko zaituztet, laizter. See you later. Arte. Enpresei eskainitako zerbitzuak, itzulpen eta ahozko interpretazio zerbitzuak, hizkuntza trebakuntza planak,
Enpresetara egokitutako hizkuntza garapenerako planak, langileak hautatzeko hizkuntza frogak, murgiltze ikastaroak, enpresaren hizkuntza maila eta dituen beharrak zehazteko aurrikuspenak. Ikastetxeei eskainitako zerbitzuak, atzerrian eginiko hizkuntz ikastaroak, eskolaz kanpoko ekimenak, hizkuntz koloniak, ikastetxeentzako proiektu eleaniztunak. Mondragon Lingua zure beharretara egokitzen den enpresa da. Palabra, hitza, word. Mondragon Linguarekin euskal hizkuntza ikasiko duzu, ingeles hizkuntza ikasiko duzu.